Erromako eraikinek kendu zanien, zer topetan gun? Agertu inzan. Joango gara barrure? Ia, guazen. Ba, behitzu, ontze konteko txuete, baina nahi dotena da bebai zuek eitzie nahi dozuzen galdera guztize. Gu gauzela, ikusi zu argize pizten joan dala, ez da? Baina bere denporan imagine argiri pezan egon. Ba, behitzu, oin horren arire gure badozu noin ikusi dozuela, jesarriko gara horretan ziletan. Eta ilun ikusten da, baina tranquilze, gogoratu argize pizten doala, automatikoki. Nire izena Maitane da, edozein momentutan galderari badeko zuen, zuekein, bale? Gauzie da, nire amumak bombardaketa bizi zen bala 9 urte auki bazenien. Bera erregoitzin bizi zan, baina, karo, badakizuek Gernikeko bombardaketa pasezanin astelena zan. Da astelena zegoten da Gernike gaur egun, plazie. Ba bere sasoien egon zan, merkatue azokie. Eta amuma baserri zen bizi zalez, ba beran generoa saltzen etorri bizan. Da parte ganera egun horretan dentistia auki ban. Gazte batzu fije zirenan teiatuen zeu zer dagoela. Eta igual izanikela zeuze balizozkoa eta hobeto dela eskadadori sartu baino hain joan ikusten txerra. Abadieri eskatutzon permisoa, kanpandorreraino igozan abadiegaz, argazki zarra jarri banganien da zaman, ba mendikata zan. Eta konsegidu ban ikustie, orduen, Gernike lehen zelakoa zan, baina kanpandorretik ikusitze. Orduen, gaur egun Astra modan ezagutzen dugun enpresie dator Gernikera, eta enpresiegaz batera dator Astrako langile beti zirela horrentzako gero itzik. Ba, saiatu zirela beste fabriketan be, horren ba, Astra, alde horretzatik oso importantizima. Zeran deitzen ziren pistola? Zeran? Deitzen ziren pistola. Orduan, egingo duguna da, alde batetik egingo duzu ez malabariak eta horrekak, eta beste alde batetik trapezio eta arratuta, bale? Tartea usten egiten badu
Perfecto.